Zarautz, surfaren euskal paradisua, olatu zoragarrien etxea. Ona etorrita hondartza eharraz goza dezaken horrek sorte handia du baina... Ez, hori ez da gure helburua. Sorte erraldoia dugu gaurkoan, herri hau gezalez ez ezik, musikaz blai ere bizi delako eta baduelako horrekin lotura gaurko ekitaldi bikoitzak. Zifra biribilak ez dira urte guztietan betetzen eta betetzen direnean ospatzekoak izaten omen dira. Eta izan badira 30 urte betearren txiki izaten jarraitzen dutenak. Gaur iluntzean infokazetan Zarautz txiki abesbatzen 30. urte hurrena. Zarautzen 3 abesbatza daude gaur egun. Helduen taldeak 2013an bete zituen 30 urteak eta gaur aurkeztuko dute omenezko liburua. Aurten baina gaztetxoena da txanda eta horrexegatik arratsa kontzertu bereziaz biribilduko dute Jaione Eskuderoren zuzendaritzapean. Sortu zanetikan, nio naiz ume hauen aurrean. Hauek etzien, gara jartamenetik, ume beti izan dira, umeak. Iruditzen zait, migrakaten espiritu hori nahi dietela transmititu. Eta gero ikusi egiten dut, entzun egiten dut, nik nahi duten hori, eta gustatu zait. Igual hori izango da, horretik igual ez dut ziren, Zarautz txiki abesbatzen. Agerian da Eskuderoren gogoa gaindi eta nekaezina dela. Zortziak jo bezain laster modelo areto mitikoa beteko duten lagunena bezala. 100 zale dira hemen biltzekoak. Bitartean harreran liburua salgai merke-merke, eta barruan ikusmina eta orduritasuna nahasirik. Izan ere, esku hartzera gonbidatu dituzte kide guztiak. Belaunaldi guztietakoak. Gaurkoak, atzokoak, baita biharkoak ere. Gauzak ala, Xabier Uranga abesbatzako lehendakaria aurkezle lanetan ezarri eta has dadila espektakulua. Lehenik Zarautz abesbatzak 30 urte liburuaren aurkezpena Xabier Etxabe Zulaika jaunaren eskutik. Beste behin, ogibidez informatikaria den honek, iturburuak baztertu eta literaturari ekin dio, bere sorterriko abesbatzaren pasadizoak biltzeko oraingoan. Argaz kronologiko bat segituta, anekdota batzuk, argazkiak eta gertakizun importantena saiatu nintzen kontatzen. Garbi gendukan ezin jala jungo onako inventario bat itea. Naiz eta hain sakonian ez dan izan, aipatu ditugu helduan koro horren babesian sorturian taldiak. Zarautz txiki, Zarautz gazte, Txinpirin. Proiektu orok baina ekintzaileak behar izaten ditu, ura hasieratik bultzatzen dutenak eta gerora omendu beharrekoak. Horien artekoak dira abesbatza nagusiko zuzendaria izandako Joakin Iruretagoiena eta berau sortzetik beretik babestu zuen Inazio Lertxundi zinegotzioia. Iraganeko anekdotak gogora elkartzeko aukera paregabea gaurkoa. Ondala 33 urte, zeo zein bertzala eta kulturako jarren udaletxean, eta zein berta eta ez da bihar, eta gizenena komunitzen bat, nien Joakinena, amistadian nun, eta banekin segurutik bat ezango zila, eta jonitzen da kolpetik bat ezantzin. Eta berdin gertatu zen, musika bandakin ere. Zeuze jarri berdala eta zeuze jarri berdala, eta okurritu zeko Jose Maria Elisa Sona gutia, eta neu junitzen, eta arere botan edo nahi bidua, eta ordua zeitu botazin behar. Argana ondo funtzionatu, Jakina denez, beste hainbati ere sortzaio Zarauzko koruek luze iraun izana. Tartean Jaione Eskudero, Miren Fernandez edo Eneritz Garmendia zuzendariek eta Antxon Sarasoa musikariak egin dute posible. Beste sortzaile, jotzaile eta laguntzaile ugarirekin batera. Guztientzat beraz, liburu bana opari. Eta soilik hori egindakoan iritsiko da gaueko opari handiena hartzekoa. Zarautz txiki taldetik 12 kide, denak neskatoak, taulan dira dagoeneko. Hasteko azken hamarkadako kantekin, 3 hauek adibidez. Ave
euskarara itzuli eta hemendik aurrera kide ohiak batuz joango zaizkia apurka, gazteenetatik hasi eta gero eta eskarmentu handiagokoetara heldu arte. Zurekin postasun horia, ezinez jolastu nahian, landatuz garrosa liria, amestuz aproditxua, xamurtuz zure espai goxoa, agurtuz euskara basoa. Zaro txikin ibilitako batzuk helduen taldean dabiltza gaur. Horiek ere gonbidatuta daudenez, ahots zurientzat sortutako hau entzungo dugu jarraian, emakumezko helduak batu eta gero. Zaro txiki askotariko estiloak landu ditu. Hau bezalako doinu esti eta poetikoetatik, hau bezala xelebre eta martxoso direnetara. Errepertorioko kantak bezain anitzak dira beraiek sortzeko erak. Jarraian datorrena autobus geltoki batean jaio zen 87an. Jatorrezko belaunaldiko aurrak izan zirenak igo dira taulara orain, baina horiek ez ezik, geroko aur guztiek ere ezagutzen dute Zaro txikiren kantarik bereizgarriena bilakatu duen honako hau. Abez batzako zuzendari Andreak hartu behar zuen autobusa Julianoen Urbanoa ote zen, baina badakigu 87an ere horren kantua zekarrela Zarauzko kilometroak jaiaren kaseteak. Urte, ekitaldi eta egile berekoa da hurrengo inkunable hau. Tipi
Horrenbestez, ordubete eta laurden pasata, Zarautzko kantariek zahar eta gazte, azkenari ekingo diote, nola ez, 30 urtez bizipoza eman dien musika goretxiz.